Zeratziak eta zazpi minutu, solasean ari ginen, Felipe Juaristirekin, direkin inaki galdosekin eta Mikel Aramendirekin, baina gure gaurko gumbidatu nagusia agurtu behar dugu, solasean jarraitu aurretik, iduia mendia, Euskadi Koalderri Sozialistako idazkari nagusia, mendian andere, egunon. Egunon. Andoni Hortuzar Euskadi Buru Batzarreko presidenteak jakin du elkarrizketan ari dela, zuzen zuzenean, Mariano Arrajoi Espainiako gobernuko presidentearekin, gobernu Espainiarraren aurrekontu ez orain goz, baina berak ere nahiko luke, eh? Euskadirekin zer ikusia izango luketen hain bat gai ba, jorratzea, izan liteke kupoa, izan liteke autogobernua, izan inbertsioak, zuk bazuen nuen harreman horren berri eta zer iruditzen zaizu? Bueno, nik uste dute, alde batetik desberdindu eh, desberdin du behar dira bi gauza, ez? Eta gauza bat da eh, alderdi jeltzalea eta alderdi populararen elkarrizketak Espainiako aurrekontuak aurrera ateratzeko, hoiek dira alderdiko e, elkarrizketak eta eta gauzak eta bestetik e, ba hemen Euskadin gure agenda politikoan dauka, dauzkagun hainbat eta hainbat gauza pendiente ba azkenengo hiru lendakariarekin gutxienez eh ni gogoratzen dut e, Ibarretze lendakariak e, kupoarekin ba zeukan baita ere bere tirabirak gero izan Patxi López eta Berdin, e, eh, daukagu kupoa, daukagu eskumenen zanpaketak, ditugu abiadura handiko trenaren, ba bueno, amaiera, eta e, inigurku gero etorri zen, eta ba, bueno, gai berdinak ditu mai gainean, eta gai hoiei irten bidea bilatu behar zaie, eta hortan guk beti ados agertu gara, ez gure garaian gobernuan sozialistok hori, hori baita ere defendatu genuen, eta ondo da, e, ba, orain gonetan berriro mai gainean ipintzea, ia zerbait lortzen dugun, orain rajoi minorian dagoen ez, ba, igual behar bada lortuko dugu e, gauza gehiago ez, eta hori beti ondo etorriko zaigu mm -hmm. Euskadirentzat. Zuen aldetik eta gobernu kide zareten aldetik eh, hmm. diote, eh? Euskalderi jeltzaleak eskuak libre ditu, aurrekontuak babestearen trukerra joirekin nahi duena negoziatzeko? Esan dudan moduan, gauza bat da Madrilen eztabaidatzen dena eta alderdien e, alderdiak ezberdinak gara. Guk gau, gara alderdi sozialista eta guk Madrilen argi esan dugu Alderdi Popularrari ez dugula babestuko aurrekontuak, ez? Kausa bada, eh batetxo de gasto deritzona edo soldata minimoaren igoera E, akordat akordatzea eta beste gauza bat da e, aurrekontuak akordatzea. Hori da gure Alderdi Sozialistaren posizio politikoa alderdi jeltzalearena, ba alderdi jeltzaleak azaldu beharko du. Eta Euskadira etorrita, ba egia da guk ez daukagula gehiengoaikorik aurrera ateratzeko gure aurrekontuak Euskadin oraindik e, gaude e, hasieran, ez? Ezko Jaurlaritzak e, hasi behar du e, aurrekontuak egiten, memoriak prestatzen eta bain eta bain gauza eta hemen guretzat behintzat alderdi sozialistaren beti izan da garrantzitsuago zertaz norekin baino, ez? Orduan, nik uste dut hemen garrantzitsua dela e, guk akordatu dugu alderdi jeltzalearekin politika oso garrantzitsuak lege honetan aurrera teratzeko, eta politika horren hoien inguruan adostasuna bilatzen badugu beste e, alderdi batzuekin, bai alderdi popularrarekin, bai atze bildurekin, bai Podemosekin, aurrera ateratzen ba, ados badaude eta pres badaude ba hori babestek babesteko aurrekontua legearen bidez ba guk eh, noski eh, preste egongo gara adostasuna hori eh, aurrera ateratzeko ez mm -hmm. Itze gingo dugu eh? Eusko Alderri itxi berri duzuen eh, gobernu itunaren inguruan, baina utzi da zuortu zarrak esan dakoaz beste galdera bat egiten, eze albistea agentziari eskaini dion elkarrezketa horretan, hortu dio 2006an loio lan sozialistek eta eskerra bertzaleak landu zen ituzten akordioak izan litezkela, autogobernu arloan aurrera begira erreferentziak isa arlitezkenak, eta are gehiago esanetan zuek eta jeltzalek sinatu berri duzuen gobernu ituna loiolako paperetan oinarrituta edo inspiratuta dauden neurri batean, hain nazi erabakitzeko eskubideari eta Euskal Urralden arteko harremanari dago kionez besteak beste hori horrela da, si, sensazio hori duzuzuk ere? Bueno, nik eh, papera daukagu eta papera publikoa da eta eh, guk adostu duguna horri datzita dago eta adostu, adostasuna dago legearen barruan e, eh, dagoen prozedura errespetatu behar dela eta eh, alde batetik eh, amaitu behar dela eh, eh, Gernikako Estatutuaren transferentzi pendiente guztiak, guztiarekin eta bestetik e, eh, erreformarei ba, bueno, aurre egiteko e, eh, prozedura legalak jarraitu behar direla eta ipini dugu eh, zerrenda batean ba, egon litezkeen gaiak eh, ponentzi autogobernuaren ponentzi batean, ez? Ez bakarrik eh, alderdi jeltzalea edo alderdi sozialista proposatzen dituztelako, baizik eta gainontzeko alderdiak proposatu aldutelako. Loiolan landutakoa landutako erreferentzia gixarriteke? Ni loiolan ez nintzen egon eta ez dut horrelakorik eh, ezagutzen, nik bakarrik eh, egin genuena da esforzu handi bat adosteko testu bat, prozedura legalaren barruan, legediaren barruan egin behar dela eh, erreforma baita ere, eta ponentzian landu egin behar dela. Eta ponentzian, nola ez, askatasun osoz, alderdiak, bai alderdi jeltzalea, bai alderdi sozialista, baina baita ere gainontzeko alderdiak askatasun osoa daukate mai gainean ipintzeko nahi dituzten gaiak eurak e, interesanteak e, horrela aurkitzen badute mai gainean ipintzeko eztabaidatzeko eta bueno, horrezagaitik hor agertzen da erabakitze eskubidea. Ez guk defendatzen dugulako, baizik eta Eusko Alderdi Jeltzalea defendatzen duelako eta nahi duelako mai gainean ipintzeko eztabaidarako, baina ez da berria, eske pasadan legealdian egonda baita ere gai hori mai gainean eta guk eztabaida horretan e, egon gara eta gainera gauza hoberena gai honetan dala gardentasuna, ez? Eta dana dago idatzita eta guk idatzi genuen pasanan legealdian gure txostena nola ikusten dugun guk sozialistok egin behar zen e, ba bueno, erreforma, ez? Bai konstituzio honenpean edo Ba, bueno, erreforma konstituzional bat ematen bada e, Madrilen, nola eta zer gauza berriak lortu genituzke, eh, bueno, eh, konstituzio berri horrenpean, gure autogobernua sakontzeko, hobetzeko eta hobeto defendatzeko gure iritarrei ez. Azken finean hori da, idatzita dago, eta edonork irakurri leike. Azure mm -hmm. iritzi ziruroita emez hortzeko konstituzioak usten dut arterik, zuek eh, bat jeltzalekin seinatu duzuen eh, gobernu akordioak duen bezala xe, Euskal Autonomia Erkidegora eskumen guztiak ekartzeko? Hombre, eh, eskumena oraindik pendiente daude, ez? Eh, e, estatu, Gernikako estatutuarekin. Orduan, eh, guk landuko dugu eskumenoiek eskumen hoiek, eh, ba bueno, ekartzea Euskadiri, Euskadira eta eta lantzea hori Espainiako gobernuarekin, baina aldi berean gauza bi, bi gauzak egin behar dira aldi berean. Alde batetik, eh, Eusko Jaurlaritzak landu behar du Espainiako gobernuarekin eskumen hoiek ekartzeko eta bestetik landu behar dugu ponentzi parlamentario batean alderdi guztien artean nola erreformatu, modernizatu gure e, autonomi estatutoa eskumen gehiago lortzea, baina batesbe e, nik uste dut behintzat guretzat oso garrantzitsua da blindatzea eta finkatzea eskumen sozialak, guk irabazi ditugun eskumen sozialak, etxe bizitza, RGI-arena eta bar, eta baita ere, tres naberriak, ez? Tres naberriak hobeto kudeatzeko gure erkidegoa eta hobeto defendatzeko gure hiritarren eskubidea, ez? Gizarte segurantzaren erregimena besteak beste? Bai, hori baita ere dago. Noski dago Gernikako estatutoan eta gure konpromisoa akordioan da lantzea eskumen hori ekartzea e, erkidegora. Hmm, Itzikitan esan liteke zintzilik dauden edo eskualdatzeke dauden transferentzia guztiak eskatzen dituzuela gobernu akordi horretan? Bueno, beti eskatu dugu, gogoratu behar dut, gure garaian gobernuan Patxi Lopezen, e, eh, Patxi izan da, eh, az, etorri zirela, azkenengo eskumenak eta oso garrantzitsuak izan ziren, ez? E, orain lanbide bat, euskal lanbide bat daukagu, Eta baita ere lan inspekzioa daukagu, ez? Eta hoiek izan ziren gure garaiko transferentzi azkenengoak, ez? Eta bueno, nik uste dut, orain epe politiko berri bat zabartzen zabaltzen da bai Euskadin, bai Espainian. Eta nik uste dut, aukera hori aprobetsatu behar dugu, ma, bueno, et, e, lortzeko eskumen gehiago, ez, e, daudenak e, gure estatuto da autonomian. Eni gorko jo dakariari azken egunotan irakurri diogu, independentzia emeretzi garren mendeko kontzeptua dela, eta buru jabetza kompartitua landu nahiko lukela, lasaigarri egintzizkizua, dirazpen horiek? Bueno, guk beti denok dakite sozialistok ez dugula inolako independentziarik e, defendatzen, ez? Guk defendatzen dugu proiektu partekartu bat e, e, izatea e, gainontzeko Espainian bizitzen diren pertsonekin. Gure, guretzat e, autogobernua da tresna bat, kudeatzeko beto gure erakundeak eta hobeto e, gure hiritarrei e, bizitza hobetzeko. Hori da guretzat e, marko juridikoa eta hortarako nahi dugu, ez? E, eskubide sozial gehiago lortzeko, ongizate gehiago lortzeko, aukera gehiago imateko gure hiritarrei hogeta bat garren mende hain sail honetan, ez? Hortarako nahi dugu. Orduan, hori da gure eskaintza politikoa, hori da gure konpromisoa eta e, nike nik hautezkundetara joan nintzenean esan nuen oso argi gure botoak ez ez genukela erabiliko ba independentzialerako edo sakamanatzeko hiritarrek e, euskal hiritarrek ez eta nik uste dut e, lortu dugun akordioa Euskal alderdi jeltzalearekin sentzu horretan doa eta ona da e, Euskadirentzat, ez? ez? Ez dakit jeltzaleekin itzegin e, ote du zuen, ba Jaurlaritzari, Legebiltzarrari, Foru Erakundei dagozkien e, eskumena, kompetentziak aldatzeari buruz aurreko legealdian autogobernuaren ponentzia horretan zuen ondorioetako bat izan zen, ezta? da? E, hori definitu beharko litzatekeela proposamen horri eutsiko diozue legealdi honetan, ez dakit lurralde historikoen legea reformatzeko aukera hitz ote du zuen bai noski hor, hori mai gainean e, e, egon zen eta eta dago akordioan sartuta dago apartado berezi baten eta baita ere ba bueno autogobernuaren ponentzian egongo da e, proposamen hori, gure mm. proposamen politikoa izan da pasada legaldian, zuk esan duzun moduan, eta guretzat garrantzitsua da, ez? Ez bakarrik autogobernua kanporantz, baita ere barnerantz, nola e, antolatzen garen modu egokiago batean, ba, bueno, e, eta modernoago batean, azken finean oso erritzikia gara, bi milioiko pertsonako herria eta nik uste kudeaketarena kudeak eta arena oso garrantzi, gai garrantzitsua da. Aurreko legealdiko, ba lege garrantzitsuenetako batek Etxe bizitza legeak zuen eta EH Bilduren aldeko botoak izan zituen. Pentsaliteke lege aldegi honetan horrelako zerbait gertatzea, esate baterako EH Bilduk zuek eta elkarrekin podemosek adostutako ezer aurrera ateratzea. Bueno, guk daukagu akordio oso aurrerakoia alderdi jeltzalearekin eta hainbat e, gai daude akordio horretan, gai sozialistak direnak, noski, ez da gure programa elektoral guztia, nola ez, ez da ere alderdi jeltzalearen programa osoa, alderdi oso ezberdin bien e, programak ba, bueno, aldera bater, alde batera utzi dugu eta aman komunean ipini dugu gauza asko, eta gure programa elektoralaren proposamen oso interesanteak daude, e, gai guztietan, ez? Arlo guztietan, enplegoan, e, ongizate estatuan, osasunan, hezkuntzan, e, industrian, hainbat eta hainbat gauzan, gauzetan, ez? Orduan nik uste dute hor daude erronka oso aurrerakoiak eta espero dut e, ba, bueno, hori ulertzea, bai e, EH bilduren arte, e, aldetik, bai Podemosen aldetik eta ba, bueno, laguntzea lege honak egiteko legealdi honetan eta Euskadi hogeta bat garren mendean bete-betean sartzeko ez. E, nik espero dut ez da bai da interesanteak e, izatea legebiltzarrean biltzarrean. Hmm, autogobernuari buruzko lantaldea ez ezik, bakkeari, memoriari buruzko lantaldea sortzea ere registratu duzu ez, eh? sozialistek eta jeltzaleek, aurreko legealdian e, ba, kontua planteatzen zen duten, ez da? EH Bilduk bat egiten etzuena, zuru horren antzeko eskakizunik egingo duzuele, galdi honetan? Bueno, hori dago gure akordioan. Irakurtzen badugu e, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta Alderdi Sozialistaren bien arteko akordioa e, elkarbizitzaren atalan, azten da zoru etikoarekin, ez? Eta aitorpen horrekin, ez? Hortik, e, hortik hasi e, behar garela lantzen etorkizuna. Orduan hori e, izango da sorua e, ponentzi bake ponentzian, ez? E, baita ere legealdi legealdi honetan. Jaurlaritza barruan Iñaki Arriola sailburuari utzi diozu <coughs> Igorkullu lehendakariarekiko interlokuzioaren ardura ingurumen lurralde eta antolakuntza eta etxe, etxe bizitza sailburu gisa dituen ez gainera zehatz esan da Arriola jaunari eguneroko martxan zer zer eskatuko diozu zer paper izango du Arriolak bueno, Iñaki Arriola izango da zailburu garrantzitsu bat e, jaurlaritzan, zailburu guztiok garrantzitsuak dira, ez? Baina egia da, ba, bueno, Iñaki Arriola e, nirekin e, lankidetza oso e, ona daukala eta, eta bueno, nik, nire konfiantza osoa, osoa dauka, baina hori horrela izan da ere, nik ere lendakariarekin eh, interlokuzioa zuzena jarraituko dut eh, izaten, ez? Nik uste dut ona dala, e, eh, urkullu jauna eta biok, eh, ba, bueno, hitz egitea eta eta interlokuzio politikoa e eukitea, ez? Hmm, Zu dena den, zuk jaurlaritzatik kanpo utzi duzu zure burua, alderdi sozialista sendotu beharra dagoela ikusi duzulako, nondik nora joko duzurelan organikoak, ze ze neurri hartuko dituzu proiektu sozialista sendotzeko Euskadin? Hombre, pentsa erronka oso handiak Euskala, ez? E, orain dela bi urte, luzeia, e, aurrera pauso bat eman, eman nuen e, idazkari nagusi bezala aurkezteko nire burua, Eta oraindik daukat e, pendiente hainbat eta hainbat gai, ez? E, alde batetik, ba, bueno, zabaltzeko alderdi sozialista, belaunaldi berriei, e, ba, bueno, pausoak eh, aurrera emateko, eh, konektatzeko berriro hiritarrekin eta nik uste dut lan oso handia daukadala alderdi barruan eta horrez gaitik erabaki nuen alderdian geratzea eta ez joatea gobernura, zehazkenean jaularitza ba, bueno, dedikazio asko behar du, baina nire kasuan baita ere alderdia eta bi lekutan ezin zara egon eta nire konpromisoa nire alderdiko militanteekin e, zegoen eta bueno, e, aukeratu dut horregotea eta erronka galantak ditut. Espainiako alderdi sozialistak pesoek ere badu berritu zuzendaritza besteak beste, nola jarraitzen ari zara prozesua, badirudi atzeratzen ari dela kongresua? Bueno, espero dute setz, e, agian e, gestorak e, deituko du batzorde federal bat urtarrian eta espero dute batzorde federal horretan ba, gai izatea boskatzeko ez bakarrik e, konferentzi politiko bat, azkenean egiten bada konferentzi politiko bat, eztabaidatzeko programa eta, eta ponentzi politiko bat, baizik eta baita ere egutegi bat e, kongresua egiteko. Nik uste dute e, Pesoe oso alderdi garrantzitsua da, nik uste dute fundamentala Espainiako politikan. Eta hori nabarmena da, egunero ez, ikusten dugu, alderdi sozialista dagoela, ba, bueno, e, politikaren ardatzetan eta, eta meoioan, ez, eta hortarako behar dugu baita ere, de, e, zuzendaritza politiko bat, ez? Eta nik uste dut daukagu oso krisi e, larria pesoen, eta krisi hori, ba bueno, e, nolabait e, gain ditzeko behar dugu kongresu kongresu egiteko kongresu bat egitea eta lidergoa berritzea lidergo berri batekin eta programa berri batekin, ez eta hortarako ba bueno beharrezkoa da kongresua egitea len eta nik espero dut e, ba bueno udaberrian izatea kongresu hori. Pedro Sánchezekin hitz egin duzu azken asteotan? Bai, Pedro Pedrorekin Pedro hitz egiten dut, bai izan liteke bera, e, buruzagi berria, duzu? Ez dakit, hori beraren erabakia izan behar da, ez? Berari dagokio, ez da aukera erreza, edo erabaki erreza, ez? Eta, bueno, berari, berari dagokio. Zuen babesa izango luke, iraganean izan duen bezala? Guretzat eh, garrantzitsuena da programa, ez? Eta ze proiektu daukagun edo daukan e, eh, aurkezten den pertsona eh, ez bakarrik eh, alderdirako, baizik eta baita ere Espainiarako, ez? Eta nik uste dut eh, ondo ondo begiratu behar dela programa politikoa. Oraindik inork ez da saldu, orduan nik ez naiz edo alde bat, baten alde edo besteen alde agertuko. Zer hmm. iruditu zaizu, Rajoiren inbestiduran ez ezko botoa eman zuten diputatu sozialistei, zuzendaritzak daritzak seien euroko izuna ezarri zena? Bueno, zuk eh, disiplina apurtzen duzunean, isuna eh, izuna daukazu. Eusko legebiltzarrean ere bai, eh, gure reglamenduan eh, dago hori hartuta eta eh, ez baduzu boskatzen taldea, eh, ad, taldea duena, izuna bat daukazu. Hain gaizki ikusten duzu, eh, buruzagi politikoek, disziplina botu haustea? Bueno, gure sistema politikoa hortan oinarritzen da. E, guk ez daukagu e, zerrenda irekiak, guk daukagu zerrenda itxitak, e, alderdiaren e, logotipoarekin, al, eta e, sistema politiko guztia oinarrituta dago, talde ta disiplinan. Eta alde, alde, beste alde batetik, e, nik uste dut, ulert, ulertzekoa da, ez? Zuke iritarra bazara, eta boskatzen baduzu alderdi sozialista demagun, eta zuke im, elkarrizketatzen bazara e, alderdi sozialistako legebiltzarkide batekin eta konprometitzen da aurrera teratzeko, ba, ez dakit, ekimen bat, zure herrian oso garrantzitsua den ekimen bat, ba, zuk, nahi duzu jakin edo bermatu behar duzu, ba, eukiko duzula amalau boto hori aurrera teratzeko edo amaika boto, ez? Eta ez, zeurea eta auskalo gainontzeak, ez? Mm -hmm. Orduan, ba... alde horretatikan e, gure sistema politiko-konstituzionala Espainian eta hainbat e, e, Europako sistema politikoetan hortan oinarrituta dago, ez? Beste gauza bat da, anglosa joiak eta beste, beste sistema politiko ezberdinak hori nahi badugu, ba, aldatu beharko genuke lege elektorala, konstituzioa eta lege biltzar guztieko e, regalamenduak. Mm -hmm. Bai doi amendia, Euskadeko alderri sozialistako idazkari nagusia, Euskarrik asko Euskadi erraterein galderei erantzutegatik? Zuei, ondo izan. Eskerrik asko. Iragarkiak eta segituan amaituko dugu.